Kaixo danoi, Itziar Ituño naiz, aktorea, basauritarra, bizkaitarra, eta oraintxe bertan mentzenago Guggenheimean, atriumean, eta atzean daukadan artelana aukeratu dut. Asko gustoko dut artelan hau, emakume batek egina da, Jenny Holzer izenekoa, estatubatuarra, oso emakume potentea nire ustez, eta obra honek base sugeritzen dit, ez da git, euria, azpitik ateratzen dana eta gora doana. Artelan honek dekon indarra niretzako hizkuntza da, hitzak, esaldiak. 3 hizkuntzatan dauze jarrita hainbat esaldi oso zuzenak, ezta? Irakurtzen dituzunean barne-barneraino ailegatzen direnak. Bai ingelesez, bai erderaz eta euskeraz bai. Hori da niri, harrigarriena egin zitzaidana. Gainera, zutaben bitartez paseatu alda, eta atzeko partean, urdinez, euskaraz idatzita dago. Eta barnean zaudenean, ematen du kobazulo baten barruan zauzela, eta pareta bustirik dauzela. Ez da, sensazioa da busti egiten zaituela artelan honek. Baina, nik uste dut, onena artelan batez disfrutatzeko in situ ikustea dela, berton ikustea dela. Beraz, etorri zaitezte Guggenheimera, hau, marabila hau ikustera. Hori da nire gomendioa. Etorri Guggenheimera eta ikusi.